Eguerdion. Ongi etorri fede bizikera aztertu nahi ez etorri zeraten guztioi. Ongi etorri baita segura irratiaren bidez egunero gurekin zaituztegun fededun eta lagunoi. Gure fedearen arrazoia zein da? Zer erasten edo gehitzen dio bizitzari fedeak. Zertarako den fedea galdetzen dute borondate honeko kristau askok. Kristautasuna, kristau izatea, beste jokaera askorekin nahasi da. Jesus da ordea kristau izatearen arrazoi bakarra. Jesusen pentsakerak eta jokaerak bere egin eta erantzukizunez bizitza antolatzen duena da finisteduna. Jesusek berak erakutsiko digu fedea zer den. Hasi dezagun gure otoitzaldi hau kantatuz, zu zaitugu hartzaiona, zutik. Eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Bere seme-alaba izatera ditu gaituen jainko gure aitaren grazia eta bakea zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, jaunak santu eta errugabe nahi gaitu bere aurrean maitasunez. Jo dezagun usterik onenaz, jaunaren errukitara. Jesus jauna, bedenkazio ororen iturri agortezina, erruki jauna, Jesus jauna, mundua askatzen duen benetako argia, Cristo erruki, Cristo erruki, Jesus jauna, gizon emakumeen benetako berri ona, erruki jauna, Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jain
baina handi eta eder zaitugulako, gora zu, beheden katua zu, eskerrak zuri. Aitza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita alguztiduna, gorespen zuri. Aitza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna aitaren seme, zuken zenduzu mondoko pekatua, erruki jauna. Aitza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Aitza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, okerbidean dabiltzanei, zeure egiaren argia agertzen diezu, bide zuzenera itzul daitezen. Egizu, beren burua kristautzat daukatenek, utz dezatela izen horrekin bat ez datorren guztia, eta bete izen horri dagokiona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eseri. Jaunaren hitza eta nahia esan eta adierazteko, ez da aginpide eta titulo handirik behar. Jokaerak adierazten du gure bizitzaren oinarria eta arrazoi sakona. Amosek, hala esango digu, profeta Amosek. El profeta Amós es pastor y cultivador de higos. Él nos dice el fundamento de su modo de vida. El Señor me sacó de junto al rebaño y me mandó a anunciar su palabra. Escuchemos al profeta Amós. Amosen profezia liburutik. Egun haietan, Amatziasek, Betelgo apaizak esan zion Amosi. Ikusle, zoaz alde hemendik Judako lurraldera. Eginan profetarena eta irabazi zeure ogia. Baina ez jardun gehiago profeta gintzan Betelen. Hau errege santutegia bai da eta erreinuko jauretxea. Amosek erantzun zion Amatziasi. Ni ez naiz ogibidez profeta, abeltzaina naiz eta basapiko gutzailea. Abeltzain emilela hartu ninduen jaunak, eta bere herri Israeli profetitzatzera bidali.
jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Agertu zure bihotzona, ta emaguzu salbamena. Denok berriz. Agertu zure bihotzona, ta emaguzu salbamena. Entzun dut jainkoak dioena, jaunak bakea agintzen die bere herri eta fededunei. Hurbilute salbamena begirune diotenek, gure lurraldean kokatu da jaunaren aintza. Agertu zure bihotzona, ta emaiguzu salbamena. Maitasunak eta leialtasunak topo dute egiten, justiziak eta bakeak elkar besarkatzen, leialtasuna lurretik ernetzen da, justizia zerutik jaisten. Denok. Agertu zure bihotzona, ta emaiguzu salbamena. Esker honez betea agertzen da Paulo, mundua sortu baino lehen, santu eta errugabe izateko jainkoak aukeratua izan zelako. Hala esaten dio bere eskutitzean Efesotarrei. El plan de Dios sobre el mundo no es su destrucción, sino la elevación hasta su plenitud. Pablo se siente agradecido por haber sido destinado antes de la creación del mundo a colaborar con Dios en la evolución de la historia. Escuchemos San Pablo. San Paulo apostoluak Efesoarrei egindako gutunetik. Bedinkatua izan bedi jainkoa, Jesu Kristo gure jaunaren aita. Zeruan, Kristoren bitartez, Espirituaren era guztietako ondasunez bedinkatu gaituena. Kristogan aukeratu gintuen, mundua sortu baino lehen. Santu terrugabe izan gaitezen, beraren aurrean, maitasunez. Bere onginaiak eraginda aurrez zuen erabakia. Jesu Kristoren bitartez, gu seme alabantzat hartzea. Bere seme maiteagan eskuzabal eman digun doain zoragarria, gorespen kantu bihur dadin berarentzat. Seme honen eriotzaz dugu askapena, bekatuen barkamena, jainkoaren onginai eskuzabalari esker, oparo isuri du bere onginaiaren odoaina, jakinduria eta ezaguera osoa guri emanez. Bere asmo eskutua ezaguterazi digu, bere onginaiaz erabakia zuen asmoa, historia bere betera eramateko, zeruko naiz lurreko gauza guztiak Kristogan biltzea, bera buru dela. Kristoren bitartez gara oinordeko gu ere, Israeldarrok, lehendik Mesiasengan itxaroten genueno. Gauza guztia bera nahi bezala egiten dituen jainkoak,
aurrez aukeratu behar gaitu, bere asmoaren arabera, beraren aintzaren gorespen kantu izan gaitezen. Eta zuek ere, egiaren mezua salbatzen zaituzten berri ona, entzun eta Mesiasen gana sinitzi duzuenok, agindutako Espiritu Santua zigiluz bezala markatuak izan zareten. Espiritua da hartuko dugun ondarearen bermea. Jainkoa bere egin duen herria, askapen osora iritsiko denaren bermea. Jainkoaren aintzaren gorespen kantu izateko. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Evangelioa hotsegin nahi duenak baldintza batzuk bete behar ditu, Jesusek evangelioan esango digunez. Askapenez jokatu, haundik ere guztiak baztertu, entzuleak entzun dezaten bizi, lehendabizi. Jesus iberari entzungo diogu evangelioan. Jesusen hitza lurrintzen dugu lehenengo errespetua handiz eta geu, Jesusi entzuteko zutik eta erne jartzen gera. Denok aleluia. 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 Jesukristo gure jaunaren aitak argibitza gure bihotzeko begian. Horrela jakin dezagun nolakoa den haren deiaren itxaropena. Jesucristoren evangelioa, San Marcos liburutik. Aintza zuria. Aldi hartan, Jesusek 12 dei egin zien. Binaka bidaltzen hasi zen, eta espiritu loien gain ahalmena eman zien. Eta biderako ezer ere ez hartzeko agindu zien, makila bat besterik. Ez ogirik, ez bide zorrorik, ez dirurik garrikoan, oinetakoak bai eramateko, baina ez hartzeko bi soineko. Eta esan zien, sartzen zareten etxean egon zaitezte leku hartatik atera arte. Eta herriren batek hartzen ez bazaituzte, eta entzuten ez badizue, astindu zuen oinetako hautsak handika alde egitean, haien kontrako testigantzarako. Joan ziren haiek,
eta bihotz berri zitezela hotsegiten zuten. Deabru asko uxatzen zuten, eta gaixo asko olioz gantzutu eta sendatzen zuten. Jaunak esana, Jesus amabiak bidaltzen hasi zen, onartzen ez baitzaituztete, astindu zuen oinetako hautsak. Fededun, Jesusek deitua sentitzen altzera. Aurrena ezote genituzke hautsak arrotu eta astindu behar geure fedea bizikerari. Sendatzera, paketzera, laguntzera, sufrimentuaren loturetatik askatzera joan beharra sentitzen zuen Jesusek bere bihotz barruan. Ta apostoluen barrua ukitu eta irabazi zuen norbaitek. Jesusek ez du bere gana erakartzen harreman gozoan, babes gordean eta lasaian bizitzeko. Bidalia izateko deitzen du beti. Apostoluek Jesusen ondoan ibili ziren, bere lagun egin ziren, bere parabolak entzun eta ulertu zituzten. Jesusen bihotz barruko asmo eta sentimentuak jaso zituzten. Eta Jesusen ibilbide bera egin nahi dute. Juduen artean izan ez zuen harrera, gentilen artean aurkitu zuen Jesusek. Eta Markos evangeleriak harrera on horren arrazoiak erakutsi nahi dizkigu gaurko evangelioan. Gizarte osoa du bere lantegi Jesusen jarraitzaileak. Eta bere gana erakartzen duenean, bidalia izateko egiten du dei Jesusek, beti eta bakoitzari. Gure fedeak prozesu eder batean bizi beharreko bizikizun desberdinak izango ditu, baina beti gizon emakumeen bihotzetara berri onaren esperientzia eramateko. Esperientzia personala eramateko. Ieskeri gehiegi ezote dugu bizi. Ieskeri gehiegi nabarmentzen da gaurko gure fede bizikeretan. Pobreen samina limosnatxo bat emanez ahaztu nahi da. Heriotza istilu eta zalaparta artean biziz, ies egin nahi diogu heriotzari ere. Kanpoko dei eta liluretan aseta, ies egin nahi genioke geure barruari. Planteamendu sakonak geure bizikeratik baztertuz, ies egin nahi genioke erantzukizunari. Denak gauza hauek eta jokaera hauek denak, konpromisorik hartu nahi ezaren jokaerak.
Bihotzean jainkoak bidalia izana sentitzea, hiru jarrera sortu lezazke. Giza emakumeen eta Jesusen arteko harremana lantzera bidalia izanaren bizikizuna. Norberaren bizikera erresetik ateratzeko indar berria. Esperientzia berri eta alai baten bizikizuna inguruan banatu beharra. Eliztarrok ere ieskeriaren tentazio arrisku handiak dauzkagu. Planteak eta sakonik egin nahi eza tentaziorik larriena eta handiena. Fedearen esperientzia ohiko muga zapaltzaileetan gorde nahia. Beti eleiz barruko arrazoi begira bizi nahia. Fedea norbakoitzaren kontua dela esan eta modako bideetan gelditzeko tentazioa. Era eta jokaera bereziak behar ditu berri ona zapaldu nahi duenak. Lehenengo, konfiantza osoa jainkoagan bakarrik jarria. Ez bide zorrorik, ez dirurik herrikoan, ez bisoineko jainkoagan eta fededun elkartean konfiantza osoa jarria. Ez dezala ezerk lotu. Fededuna gizarterako da eta gizartearentzat. Dei egin eta bidaltzearen tartean prozesu bat bizi beharra dago. Fede prozesua. Ez baitako gizartera eramaterik aurrena norberak bizi ez duena. Bakoitzak bizi beharko du deiaren esperientzia sakona. Gure jantzi eta babes bakarra eskuartean daramagun evangelioa baita. Evangelizatzailearen poza bakarra da, adierazten eta aldarrikatzen duen evangelioa. Bidalia izan denak, ikusiko du bere berri onak nolako askatasuna sortzen duen bihotzea. Nolako indarra sorrarazten duen ezinaldian ere. Berri ona du bihotza beteko sari fededunak. Evangelioaren esperientziak barrutik hartzen gaituenean, orduan babesen beharrik ez duzu. Evangelioak berak ateratzen zaitu gizartera. Eta han berri ona biziarazten eta otseginarazten dizu. Jesusen deia konpromiso egiten zaizu eta poz. Eginkizun horretarako presa eta premia Jesusek adierazten digu. Ez ibili etxerik etxe. Entzuten ez badizue eta herriren batean hartzen ez badituztete, astindu zuen oinetako hautsak irtetzea. Jesusek esan digun hau dena egia ote da, eta batez ere onartu ote dezaket. Jesusek esan bezala jokatzen dugunean, jakingo dugu egia den ala ez. Jesusen argibideak onartuta, Jesus beraren jokaerak izaten saiatu dira, bere izenean eta indarrez apostoluak. Atzo, gaur eta beti fededunaren eginkizun bakarra, entzuleen bihotzak
berritzea eta sentatzea da. Era guztietako gaitz eta zapalketen kontra saiatzea. Ez ikusitako zerbait edo ikasitako zerbait esatea. Egitea da kontua. Jesusen jarraitzaileak gizarte osoa du bere esparru eta gune propioa. Jesusek ez baitu bere gana erakartzen, harreman gozoan, beti gordean eta bakardade lasaian egoteko. Bidalia izateko baizik. Eta orain galdera funtsezkoa, nik, zuk, Jesusen deia eta Jesusek deitua sentitu altzera. Isilean erantzun dezagun. Jesusen hitza eta batez ere Jesusi jarraitzea ez da inoiz ere erreza izan. Ez da errezkeria. Sinistu egin behar da. Kanta dezagun orain gure sinismena. Jesusi jarraitu nahi diogula, baino bere indarra eskatuz. Zutik jarri gaitezen. Sinisten alduzue, Jainko Aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten dut jauna, sinesten dut. Sinisten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Birginegandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten dut jauna, sinesten dut. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten dut jauna, sinesten dut. Jesukristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok, Jainko Aitak gizon emakumeon beharrak arduraz begiratzen dituela sinetxiz, aurkez diezazkiogun mundu osoaren beharrak. Entzun jauna, eskatzen dizugu. Denok. Entzun jauna, eskatzen dizugu. Elizaren alde, askatasunez eta atrebentziaz hotsegin dezan Jainkoaren hitz askatzailea. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, eskatzen dizugu. Egin dezagun otoitz munduko herri guztiak
guztien alde. Otoitz gure Euskal Herriaren alde. Eska dezagun herrietako agintari guztien alde, eta herrietako aurrera bidea beren esku dutenen alde. Eska dezaiogun jaunari. Lanik ez daukatenen alde, atsekabeturik bizi direnen alde, beren kontsolamendua jainkoarengan aurki dezaten eta guregan laguntza. Eska dezaiogun jaunari. Familien alde, jainkoaren maitasunaren bakean bizi gaitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun guztion aita, zure seme alabain eskariok. Emaguzu pertsona bezala azteko behar dugun guztia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean,
Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoak oresteko eta gizakia salbatzeko. Begira jauna, otoitzean ari den Elizaren doainei, eta egizu horiek hartuko dituzten fededunak gero eta santuago izan daitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunaka dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. Egoki da bai, zu bedeikatzea, aita guztiz santua. Egoki da zuri eskerrak ematea, egiaren eta biziaren iturri zaren horri. Zeure etxean batzar egitera deitu gaituzulako. Gaur, zure familia hau, zure hitza entzuteko eta zatituko dugun zure ogi bakarretik jateko bildu da. Horrela, bere jaun berbiztuaren oroigarria ospatzen du, eta beste igande baten zain bizi da. Iluntzerik izango ez duen, eta gizadia zure atsedenean sartuko den igandearen zain. Orduan, zure aurpegia ikusiko dugu, eta zure errukia goratuko beti ere. Itxaropen pozgarri honek eraginik, eta aingeru eta santuekin batean, bihotz batez zure aintzaren goratzarrea kantatzen dugu. Lurrak beterik dauzka, zure dizdira. Santo, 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 jainko jauna. Bedeikatua jaunaren gandik datorrena. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasle eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri.
itzuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok heriotza garaitu eta bere bizi ilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora. Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santu guztiekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun, gure aita zerruela zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reina, egin bedi zure naia, zerroak bezan hartu reina, Atera gaitzatzu jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregeltza, zureakos eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari, emaiguzu guri bakea. Eman batasun. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espiritu
bakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errotik jauna, Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. emaiguzu arreba. Ona hemen, Jaungoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak Jaunaren maira deituak. Sinesten dut jauna, kanta dezagun denok. Sinesten dut jauna, sinesten dut, bihotz barrenean, boterik zaitu. Nahi gabean bere, esango dizu. Sinesten dut jauna, sinesten dut. Itxaro dut jauna. Itxarotu jauna, itxarotu, zukan uste duri, usten ez duzu. Postatzen kapean, deipegiko izu. Itxarotu jauna, maite zaitut jauna. Maite zaitut jauna, maite zaitut, naizen oso osoa, zurita maizu.
Egin dezagun otoitz. Zure mahaian kanaritu gaituzu jauna. Begizu, misterio hauetan parte hartzen dugun bakoitzean, sendo dadila gure salbamenaren emaitza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jainkoak ez du gure historia aztertzen, bere laguntzaile aukeratu nahi gaituenean. Salbamenaren berri ona hotz egiteko aukeratzen gaitu eta bultzatzen. Guk aita eskertu dugu Eukaristian, Kristoren bidez bere seme izateko aukeratu gaituelako. Esker on horrek iraun dezala zuen bizitza osoa, agur eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedinka zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte